Zerba horri mamiak berdelez beteak bere saltzarekin. Hemen dauzkago osagaiak, zerbak, batzuk hasi naiz ja zuritzen hemen pixkat lana aurreratzeko. Gero, berdela, kosta zaidala lortzia, lagun batek lortu dit. Eta, bueno, hau, errezeta hau berez, makai hauakin egin izan dut, nik etxian inoiz, baina, bueno, berdelakin nahi nuen, beste aukera bat emateko, eta zerbait ezberdin egiteko. Gero, daukaguna hemen da piper morroa bat, kipula bat, eta 3 osagai hauek izango dira zerbak betetzeko, zerba horri mamiak betetzeko erabiliko ditugunak, ez? Hauek jarriko ditu kipula erregosten, labera bota sartuko du piper morroa, eta gero txikituko du, piper morroa erreta dagoenean, zuritu, txikitu eta kipulakin batera jarriko du, eta hor 2 buelta eman da, gure berdelau, azal gabe, azalakin ere, nik azal da guzti utziko. Azala jateko adira eta ni beti arrandegira joan. Eta ematen dit hor beti danakin jaseituen, azten dira arrainai azalak entzen, lehatzaia azalak entzen, danai azalak entzen. Nik azala deneri uste diet, badaude arrain batzuenak ez dina jaten, baina bestei deneri usten diet. Eta hori, horrekin beteko ditugu, hauek gure zerba horri mami hauek behin egosita daudenean, betingo ditugu, jarriko dugu erdian, beste bat gainean, eta ero irinetik arrautzetik pasa, eta frijitu ingo ditugu. Saltza moduan, esan dugu, bere saltza eramango du. Saltza moduan erabiliko duguna da, ostoak, bere ostoak ingo dituguna da, egosi, hemendik horri mamiak egostetik erabilitako urra pixkatekin, esnearekin, eta hor birrinduko dugu hori, eta hori erabiliko dugu saltza moduan. Eta kipula bat behar dut, ez? Eta beste kipula bat, hemen daukadala, eta kipula hau izango da, saltza egiteko erabiliko duguna, esan bezala ostoekin, esnearekin, eta bere urarekin. Irinko jaraka botako dugu pixkat gorputza emateko, eta listo, gero aurkeztuko dugu saltza azpian daukadala, eta horri mami hauek gainean.